Inigo Etxezarreta toka naiz. Militatu izan dute espazio ezberdin batzuetan, eta igual nire azken aldiko militantzia bai zentratu da gehiago transmariboio mugimendu horren baitan. Traizionatu maskulinitatea. Eske hori da oraintxe bertan gizonek exijitu behar dieguna. Inigo Etxezarreta Eilera kooperatibako kidea da. Indarkeria matxistaren eta LGTBI fobiaren prebentzioa lantzen duten erabeetan. Donostiako Gros auzora etorri gara, bere kultur proposamenak ezagutzera. Auzo hau izan da eta izaten ari da, batez ere turismoarekin nahiko kolpatua, eta hau da taberna bat auzoan beste toki batetik iteko, auzo honen problematikate realitateekin lotutako ekimen kultural, hitzaldi eta aldarriak egiteko. Marruma tabernaren atzealdean dagoen elkartera goaz. Bidean, lehen proposamena. Musikarekin lotuta trap generazio definitu zen trap queen horiek ekarri nahi nituzke. Patrial, Azowi, Albani, Bea Pelea, Misnina, jende askorentzat izan dira referente feminista, transfeminista eta queer referente batzuk. Baina izan ziren oso zigortuak, oso ridikulizatuak eta gutxietxiak, oso polemikoa zen gainera. Zoguiren eletretan puta aipatzen du asko, gero horberak aipatzen du, ez da? Nola horretzen den puta bere auzoan edo bere inguruan putak zer esan nahi duen. Salgo pa la calle con los rulos, seguin apretado pa que se marque el culo, tu puta no tiene ni un duro, tengo mucha puta, soy un chulo. Kaixo, bueno. Eta auzo ezarri garenez, alboko auzoan, egian, grabatzen duten podcast bat, Vertikala. Hau dela, vertikala horizontalen kontra gaudelako, no? Ya está, horizontalitatea ez doa inora, no? Gustatzen zait, batez ere delako ikuspegik feminista eta gorputz batzuen partetik feminismoa egiteko modua, baina igual orain arte ridikulizatuak edo horrenbesteko pixu politiko bezala ulertuak izan ez diren medioen bitartez. Eta da, TikTokeko referentziak ekarriz, Generazio Zaren memegintza. Zinema. Lehenengo pelikula deitzen da 120 pulsaciones por minuto. Kokatzen da Parisen 80. hamarkadaren hasiera erdialdean. Bonjour tout le monde, nous sommes Acta Paris et nous sommes venus vous donner un cours de prévention sur le sida parce que l'État français... Iesak gizarte frantsesa ere gogor jo zuen garaian, queer mugimenduko aktivista talde batek Act Up taldea sortu zuen New Yorken. Frantzian ere jardun zuten estatuaren eta farmazeutiken kontrako kanpainak egiten. Pelikulak benetako talde hartan du oinarria. Seropositiboak dira beraiek, estigmaren kontrako lanketa eta militantzia egiten dute, ez bakarrik farmazeutiken kontrakoa, hori importantea da pelikulan, baina gero beraien egunerokotasuna, nola foiatzen duten, beraien arteko aliantzak zeintzuk diren kristonak dira, hemen gainera faktore importantea da transmariboio LGTBIQ+ mugimenduko kideak direla, eta orduan horrek dakarren potentzial politikoa ere azpimarratzen da. Ante del artista incluso está el homosexual. Gorputzaren eta batez ere travestismoaren potentzial politikoa erabili zuen beste artista bat da Pedro Lemebel. Lemebel izan zen autore, poeta, idazle, performer txiletarra. Sujetos quemados vivos, como ratas. Esplizituki ez, agertzen da kalean, Pinocheten kontrako borrokan performance queer batekin, garaian izango zena, suposatzen dute bombazo bat, eta obra asko ditu, eta justo, hau Kantxalimen erregundatu zian, eta horregatik ekarri eta. Tengo miedo torero deitzen da Inigok ekarri duen eleberria. Pinocheten aurkako gerrillako mutil baten eta adineko gizon baten arteko maitasun istorioa da. Zentrala da beraien arteko historia afektibo, erromantiko bat, baina denbora guztian dagoena zalantzan ea bere irudimenaren desiratua izatearen beharrarengatik, protagonisten irudimena, edo benetan existitzen den. Desiratua sentitu nahi du baita Zerdita pelikulako protagonistak ere. Carlota Pereda da zuzendaria.
Odola ez da falta. Protagonista lodia da. Eta gordofobia edo lodifobia lantzen du usteet berriz ere beste toki batetik edo normalean industria mainstream batek landu ez du tokitu. Que han mentido, que van a pensar que fui yo, que en este puto pueblo es siempre lo mismo. Lantzen du alde batetik, gorputz lodi edo ez normatiboek desiratuak izatearekin daukagun hor, dakit gatazka korapioa. ¿Estás sola? ¿Te ha echado novio, no ves? No, Ferdi, no. Que te echas novio y no me lo cuentas. Eta gero, bulina jasotzen du protagonistak edo jazartu egiten dute, lodia delako, tipa batzuk. Eta hor badago azken eszenan momentu bat, nun morala sartzen du. ¿Viste algo, oíste algo raro? Orduan gizartearen begietatik berak egin barko lukeena oso argia da, ez ikuspegi kristau eta moral batetik, eta igual bere erabakia edo nire erabakia elitzak ez zertan gizartearen moralaren horren araberakoa izan behar. Arkaren musika esperimentalarekin bukatuko dugu. Soinu ilunak eta industrialak fusionatzen ditu elektronikarekin eta reggaetoiaren doinuekin. Bera transa da, eta dago solotuta transgenerismoarekin. Hau da, batzutan igual ditu elementu elektroniko edo robotiko batzuk bere estetikan, batzutan dauka gorputzaren zati bat da, bere gorputzen zatia, baina beko zatia da beste forma arraroago batzuekin. Nik esango nuke ez dela bakarrik hola elektronika esperimental bat aluso usteet neoperreoaren influentzia handia daukala, reggaetoiak pixo handia du. Lotuko nuke aurrekoarekin, ez da trap izendaturiko horren baitan, ez trap fenomeno kultural bezala ulertuta. Neoperreoa esango nuke dela eszena bat nun generazio berri bat egin duen reggaetoia eta estetika beste modu batean, eta batez ere izan dira tipa gazteak. Eta hauek izan dira Inigo Etxezarretaren gomendioak.